momentu hontan saiatzen aidean langile guztientzako. Nere gorputzak gailur badauka, hemen goian dago kokartuta. Nere burua, zure burua, bizkorrena da mundua. Hemen besoa, hemen eskua, belaunak eta zangoa. Zutin aukazu, makurko nahi du, lurrean ikusten zaizu. Hemen besoa, hemen eskua, belaunak eta zangoa. Zutin aukazu, makurko nahi du, lurrean ikusten zaizu.